Cuando ya se han hecho el listado sano, esperas que iba a subir, porque me acuerdo que, habitualmente en el Leibatibulus está, con larga, pero horren ondorioa zeren bete behar dituna da esan ziaten den dugunean antxonek bete ez zuen beraz orain dana kakoara jarri dugu bere falta jarri dugu antxasbora dana beraz tokatuko zait neurri batean ikuspegi agian ikuspegi orokor bat ematea eta orokor horretatik jetxi pixka bat gaurko gaiera ez. Nik uste den mereziko lukela eta bai gaude 5 minuto zehar nola baiteko ikuspegi orokor bat gaude kokatuta 1813, 1808, 1785 agian aipatu beharko genuke Frantziako irautza agian aipatu beharko genuke horrela zientiko garen apalean abian jarriko dena. Frantziako irautza, 1792an, horren ondorioz ematen da, Borboien lepoa mosten diote zera. Frantzia, komentzioko gerra ematen da, 1794an, 1795an Donostia txartzen dira frantziarrak, Frantziako armada, eta bar, eta hor ematen da, eta hor diguru zantzonek, Luismak esan duen bezala, idatzi du, eta ikertu du, ematen da, 10 hilabetez, Donostia, Frantziaren esku dago, Frantziaren armadaren esku dago, eta hor, nola baiteko laguntasuna, izten da, batzuen, arabera. Godoi, garai horretako Espainiako lehenengo ministroa, Godoiek esaten duenaren arabera, baita apuntatu nuen, lehenko egunean, Donostiarrak eta frantsesak nolako laguntasuna edo elkartasuna izan zutela, ez? Berak idatzitako memorietan behintzat, horrepenetan, aipatzen du, 36 orduetan, oso arrez, Montzei sartzen dara Donostian, 1794an, aipatu duan bezala, eta frantziarrak izateko oso aska sinatzen dutela Donostiarrak. Garai horretan gero izango dugu horren aipamenean, baina garai horretan Donostiako alkatea dena da Vicente Michelena. Berreskuratuko dugu izena. Historia gutasko ematen ditu eta 1800 Frantziako irautzaren ondorioz Napoleon sortzen da imperioa eta Egipto burukaldiak ingelesen kontra eta iristen gara 19. mendearen hasierara. Hain zuzen ere, bi imperio nagusi munduan zehar, eta Frantziako imperioa, Napoleonena, eta bestea Inglaterraena, Jorge, hirugarrena, okerreko nago. Beraz, menduaren kontrolpean izateko, munduan zehar, egoten diren borrokaldiak, gatazkak, eta garai horretan oso nabarmen, India kontrolatzeko borrokaldiak, egoten diren borrokaldian, Ego Ameriketan ere sortuko dira independentziaren aldeko denengo borrokaldiak, denengo gatazka, eta Europan zehar ere, eta zenbait borrokaldiak. Ezaguna da, Napoleonen imperioaren zabalera, edo zabalkuntza, edo, asmoak, ez? 1808an sartzen dira Frantziako armadan peninsulan, 1807tik sortzira sartzen dira peninsulan berrogeita hamar mila soldadu, urdiak, txandiak, eta bar, izugarrezkoa da, ziguraski azken hamar mendetan Euskal Herria egondako
pasarteri esan gure esan gure zuena esan gure metzat tipua eta aipatzekoa da urte horretako sortziko sortziaren martxoaren mostetarako Donostian sartzen dira Frantziako armadakoak beraz, egongo dira bost bat urtez bost urtez, zehatzmean bost urte egongo dira Donostia kontrolatzen amairuan, ezaguna denez amairuan Frantzia Inglaterrako armada nagusituko da peninsula osoan eta Frantziako armadak utziko du peninsulak eta iesaldi horretan azken iria, peninsulako azken iria izango dira Iruña, izango da Donostia eta Augustuaren 31an emango da San Martzialen peninsulan emandako azken borrokaldia eta gero gerokoa urrengo urtean Waterloo batalla edo borrokaldia eta bar eta Napoleonen imperioaren erorketa. Hori da gutxi gora bera 2 minutotan ikuspegi orokor bat nola baita gulertzeko edo gulertzeko gulertzeko ikusteko garaia eta, bueno, gero datu zehatz gehiago egon daitezke guri da okigun behintzat gure arbasoen arbasoen ikuspegia garaia gulertzeko eta beharra dago Donostia garaia horretan behatzi pila piko behatzi pila kalabren biztarri zitula gehienek gaur egun aldezarrean bizi ziren 5.500 eta gainontzeko besteak kanpoko basarrietan garai horretan nik aurkitu ditut dokumentos berdietan 400 bat baserri baina jo zute jabideren arabera 700 bat edola baziren beraz esan behar da bizi politikoa edo hiriaren biztanle gehienak edo diruntzuenak eta bat barruan bizi zirela botere politikoa zate baterako baina kanpoan ere armadietatik kanpo Donostia asko ere bizi zirela azteko agian izen batzuk aipatzeko eta hori da nik gaur egun gaurako prestatu nuena izen ezberdin batzuk ez azken izena izango litzake Kastaino zena itzaldiaren izen burua baina lehenengo izena izango litzake Godoiena ez askotan esan da Godoien mendeku bat izan zitekela Donostiako zuntziketa mendekua zergatik komentzioneko gerran Donostiarrok edo Donostiarrek errez entregatu zuterako iria ez eta horrela esan zuen Godoiek lehenengo izena izango litzake garai horretako 1888ko garai horretako Gipuzkoako gobernadorea Luis Antonio Beltrán de Valdés berak entregatu zion Muraderi Donosti garai horretako aipatu duan bezala garai horretako Gipuzkoako gobernadore militarra horrek gobernadore hori Frantziako teniente general baten semea zan Espainian jaioa baina bueno abizena esaten duenaren arabera jatorriz frantziarra Iruñako gobernadore militarra zan garai horretan ere Donostia baino hiru edo lau aste lehenago manzan entregatu zuen honek Frantziako armadari iria eta Iruña frantziarren esku egon ondoren Donostiara bidali honen zuten bertako gobernadore militarra izateko askotan esan da
nik ez dakit hau egia den ala ez, baina Frantziaren aldeko lana, edo aurreko aldeko lana, egin zuela gobernadore militarrak, militarronek, eta horregatik Ainarrez, Ainarrez komatxoan artean, errenditu egin zala Donostia, tiro bakar bat, eman egia den ala ez, ba ez dakit, baina bueno, nik nahi patzen den, nik usten dut, aipatu, beharra, nagolako egia da, gerra amaitu zenean, exiliatu egin zala, Luis Antonio Beltrán de Valdez, eta bueno, azken atxa eman zuen Avignonen, 1894-1895. Bost urte horien zehar, aldatu egin zuten alaka guztiz, aldatu egin zuten frantziarrek gobernadore militarra, eta Tuvenot izeneko kapitaina, jarri zuten, eta Tuvenot izango da, bost urte horien zehar, lehenengo gobernadorea, eta gero, ba, frantziarrek sortutako Bizkaiko gobernuaren burua. Bueno, hori izango litzake lehenengo izena. Bigarren izena aipatzeko nik ez dakit merezi duen kontatzea gertatutakoa, bost urte horien zehar, gerraren kontuak, aliatuen garaiko aliatuak, eta bar, bueno, agian minuto batean edo, esplikatuko nuke ez. Frantziarrek okupatzen dute peninsula osoa, eta iparraldean izendatzen dute delako, deitzen dioten Bizkaiko gobernua. Bizkaiko gobernu horrek, edo Bizkaiko gobernu hori osatzen dituzte hiru provintziek, edo hiru herrialde, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa. Osatzen dute, edo izendatzen dute beste gobernuaren Nafarroa, gobernu emango genuke, edo esango genuke gobernu autonomoan direla, Nafarroko gobernua, Aragoiko gobernua, eta baita Kataluniako gobernua. Beraz, peninsulako iparraldean lau gobernu autonomo antolatuko dituzte Frantziarrek. Bizkaikoa, aipatu da bezala, Nafarroa, Aragoikoa, Napoleonen Bonaparteren anaia, Jose Bonaparte, edo Josep Bonaparte, Madrilen egon godana, eta gero, ba, imperio osoaren emperadorea, Argentina, Napoleon. Eta batzuk egon daitezke, 1810-etik aurrera gobernua, Bizkaiko gobernua ematen da Frantziaren esku, edo Frantziako provintziak balira tratatzen dutela Parisetik, eta hor, gora bera, tirabira batzuk egoten dira. Kadizeko korte, Espainiako, Frantziaren alde jokatzen ez duten espainolek osatzen dute Junta Suprema, gorako Junta Suprema bat, eta horiek antolatzen dute Kadizen, Espainiako korteak. Beraz, Espainian, peninsulan, garai horretan, guri dagokigun behintzat, edo gure aspaldiko garai horretako Donostiarrek izango dituzke hiru gobernu ezberdinak. Espainiakoa, Kalizekoa, autonomoa, Bizkaikoa, eta baita Espainiakoa, baina Jose Bonaparte dena. Eta laugarren bat egon ziteken hor ere partean imperiokoa. Agindupean, bakoitzak bere arauak, bakoitzak bere aginduak, eta batzuetan ere ba, soldaduzka edo soldaduak izateko deialdiak. Horrek kriston nahasketak ekarriko ditu, baiketak, eta bar, hori beste kontuak dira, baina, bueno, gero, horietako bat, errekuperatuko ditugu, errekuperatuko dugu, Kastainoz segi buruz itzen dugu dugu. Dakizuten ez, 1813 abuztuaren 31ean ematen da azken ofensiba, baina aldez aurretik beste ofensiba pare bat ematen dira. Bata izango da Uztailaren lehenengo astetan, eta ofensiba bat, baizik eta bueno, urbilketaren bat, Gasteiz erori egin da, erori komatxoen artean,
Frantziako azken hiria handia izango da Gasteiz, eta aliatuek ez dakit den horri buruz aipatu den zerbait, baina aipatu behar dute bestela orain Kadizeko korteek edo korte horiek sortzen duten gobernuan osatuko dute aliantza estrategiko bat Frantziako armada penisulatik botatzeko. Hain zuzen ere, aliantza hori osatuko da Inglaterra, Portugal eta Espainiako korte horien aldeko ekideen dauden artean. Hiru talde horien artean osatuko dute aipatu da bezala aliantza estrategiko hori. Egia esan, agintzen dutenak dira Jorge Hirugarrenaren armadako buruzagiak edo buruak, ez? Eta garai horretan zein dago armada horren buruan penintzula osoan, ba Wellington dukea, oraindik ez da Wellington dukea, baizik eta Arthur Wellesley. Eta hain zuzen ere dator lehen aipatutako Indiako kolonizaziotik edo kolonizazio morrokaldo etatik. Han bertan izan du India kontinentearen gobernadore orokorra izan da bere anaia Richard Wellesley, eta bere izan da hain zuzen ere Indiako edo Indian Inglaterrak duen armadaren burua. Beraz penintzulan eta beraz Donostia bere ganatzeko komantzen artean armada horren buru izango da Wellington. Bueno, Wellington izan daiteke gure bigarren izena eta bigarren aski aipatu da bezala Indiako kolonizatzailea gaizki ikusita Inglaterrako kortean diru asko egin zuelako, iaia porrotera eraman zuelako Inglaterrako hazienda osoa, diru asko gastatu zutelako Indiako kolonizazioan, eta garai horretan zuetako normaitek ziduraski Perceval izango du haziendako ministroa, lehenengo ministroa, eta bilketa batean biltzen dute, eta garai horretan dira sortzen da malian, batzuen, historialore batzuen arabera, bilketa horrek artean, Wellington dukea egon zitekela, esaten da, baina, hipotezi besterik eta. Beraz, oso tipo aberatza, Indian eginda, eta bertan, peninsulan, Inglaterrako eta bide batez aliatuen armadaren burua. Donostiako sekzioan desakatik eta gero bukaeran ere dugun batzun beratik zuzenduko ditu burukaldiak. Bueno, flashback egin ezkero, itzultzen gera, hasiera Uztaiako lehenengo egunetan ematen da olako gorabehera batzuk, lehenengo ofensibaren zatia izan daiteke, lehen aipatu da bezala, Gasteiz izan da Frantziaren esku zegoen azken hiria erortzen dana, beraz Frantzia gehienak Donostiako bide hartzen dute, beste batzuek mugarantz, beste batzuek Jose Bonaparte egiten duen bezala Nafarroatik Frantziar estatura eta bar, ba, bueno, azte batzuen zehar Kristo nasketa, deserzio handiak daude hi armadetan, eta Donostiako setioan parte hartuko dute hasiera batetan soldado batzuk, gerrillariak omen dira, baina garai horretarako ez dira gerrillariak, dira armada ondo osatuta, eta printzipioz iparraldeko Kadiz kortetako
gobernuak sortutako armada horren iparraldeko burua da Castaños, hain zuzen ere. Castaños izango da, ba, armada horren burua iparraldekoa. Nola baite gurentzeko, konparaketak ez dira onak, baina gurentzeko, gurentzuko genuke, ba, armada horren buru orokorra izango ditzakela bidela da bat. Gerra zibilaren garaian Franco izango den bezala eta Mola izango den bezala iparraldeko armadaren matxinatuen iparraldeko armadaren burua Castaños izango da barri horreta. Konparaketak ez dira zuzenak, baina ulertzeko konparaketak erabiltzen ditu. Aipatu duan bezala, Guardia Mendia eta beste batzuek nolabaiteko tiroketak eta bar eta bar, San Bartolomeko konventoaren kontrako erasaldia eta bar eta bar. Baina, dan antolatuta dago, Uztailako 25erako azken ofensiba egiteko. 1800 amaituko Uztailak 25erako. Egun horretan, eta hori oso gitxia da, baina egun horretan ere biltzen dira, bilduko dira Donostiako hori bartatu Gipuzkoako batzar nagusiak bilduko dira Deban. Eta bertan parte hartzen du Castañosek. Parte hartuko du. Garai horretan, lehen aipatu bezala, Bizkaia, Araba, Nafarroa eta Gipuzkoa, nahiz eta neurri batean autonomoak izan, baina Frantziaren herrialdeak balira funtzionatzen dute, eta orduan, erasoarekin batera, Kadizeko korteek sortutako gobernukideek eta armadakideek egiten dutena da, pizkanaka Kadizeko arauak eta bereziki konstituzioa izendatu edo jarri herrialde bakoitzean. Pasada hori egita Gasteizen, aldez aurretik egita Espainiako zenbait tokietan, Burgosen eta bar eta bar, eta iristen da unea Gipuzkoan konstituzioa nolabait babesteko garaia. Orduan, 25ean, Uztailak 25ean aliatuek Donostia hartu behar zuten, ala uste zuten, errez hartuko zutela, eta bide batez, egun berean, Gipuzkoako batzar nagusiek Kadizeko konstituzioa onartu behar zuten. Zer gertatzen da, ba, Deban izandako batzar nagusietan algarada kriston moraberak izango dira, egongo dira, foruak direla eta Kadizeko konstituzioa jakitea denez foruak onartzen ez ditulako, eta gero ba, Donostian ba, hiri arrasitua edo hiri saia konkistatzeko dalako, arazoak izango dituztelako aliatuek. Lehen ez dakita ipatu dudan lehen, baina Donostiako arrazia izugarria esan. Altura 10 metrokoa eta zabalera 10 metrokoa. Osea, marrazki edo, grabado batzuetan ikusten den bezala izugarriak, ez? Nekuzik ikusten gaur egungo ikuspegi batetik kontutan hartuko genukela ze neurriak izango dituzke, ez? Goruntz 15 metro eta zabalera 10 metro. Beraz, eta marea gorarekin gainera uarte balitz gelditzen izan gaur egungo aldezarra, ez? Donostiako erasoan eta porrot egun batzuen zehar Debako batzar nagusietan apuntatu egin den, hemen baiten Real Academia de la Historia
1887an, Real Academia de la Historia Española, eitako liburu batean. Sabidos que para los versados en la historia del País Vasco, el general Castaños hizo jurar casi violentamente la Constitución a las juntas generales de Guipúzcoa, allí congregadas, Deban, llegando a presidir varias sesiones para ejercer así mayor presión. Bueno, badaude idazle batzuk, eta idazle hori kontatzen dute, Baspatarekin egon zala, beste batzuk, en fin, denetari. Garai hortako, ideia historiadore guztiek aipatzen dute gertatutakoa, Deban gertatutakoa. Zorpen handia dago, toki askotan, ez batean baizik eta toki askotan, eta nik usten dut hori ohikoa denez, batek idazten du zerbait, eta horrakoek egiten dutena da kopiatu besterik ez, beraz, gaizki idatzita dagoela, ba, errapikatzen da urtetan zehar, eta liburu batean azaldu izan, 1812an izan zala, eta orduan ba bueno, toki askotan jartzen du batzar nagusiek eta Kastainosen pasartea 1812koak dira. Beste dago. Amairukoa eta aipatuko bezala egun berean bi kontu horiek gertatzen dira. Eta gero ba gerokoa, ez? 1813ko abuztuaren azken egunean sartzen dira aliatuak sartzen dira Donostia. Hori zen batzuk badaude, Manuel Rey da garai horretako Frantziako armada buru, garai horretako Inglaterrako armadaren burua Donostia bertan da Thomas Graham, ba, 75 urteko aenduratzaile bat edo azken urtetan armadan ibilitakoa, izango genuke bibideo bat izan zala, eta zuzentzen ditu bezakatik zuzentzen ditu erasoak zuzentzen ditu Wellingtonek. Bueno, gero gertatzen dana 25ean, Uztaiak 25ean, hori ondo kokatuta dugu, Uztaiako 25eko lehenengo erasoa eta abuztuaren 31ko bigarrena, prisionero asko hartzen dituzte frantziarrek, eta prisionero horien arabera Castaños-ek agintzen zuen edo agindu zuen zuk esandako, ez? Zuntxitu behar da Donosti eta bizilagun guztiak labankadaz edo nola esan duzu, garai hortako zertxoen Burniz, ularitxoan arabera, ez? Burniz pasa. Ba, 25ko preso horiek aipatu zituzten. Ez, preso horiek ez zuten ezagutu dira Castaños. Azken finean, mercenarioak ez dira zen eta atzean ez daude ez dago soldatarik, ez dago baina bueno, baina bai kanpotarrak dira, esan nahi dut Portugaletik edo Eskoziatik etorritako soldado guzti horiek Castaños izena entzungo zuten, baina ezagutu ez zuten ezagutu, ez da Castaños ezagaba eta ez da Wellington ere ez ezagutu zuten, sargentoak edo beste batzuk, baina ja, lehenengo aldia Castaños izena aipatzen da. Eta Donostiarrek osatzen du talde bat, eta talde horrek eskatzen du, bueno, ez du eskatzen, baizik eta idazten du Wellingtoni zuzendutako idatzi bat. Eta idatzi hori Miguel Alaba, lehen aipatu dudana, Miguel Alaba da armadaren, Espainiako armadaren burua, ematen diote Alabari idatzia Wellingtoni emateko. Baina Alabak ez dio Wellingtoni idatzi hori ematen. Nunbaiten, apuntatu nuen erantzuna, hori dana jasota dagolako Wellingtonen egunkarian. Bueno, hori da, aurkituko dut. Me
alaba zein da, aipatu dut, aipatu dugu izen batzuk, aipatu dut Castellos, aipatu dut Wellington, aipatu dut lehen aipatutakoa, Bertrand de Valves, nire alaba, Frantziaren aldekoa, hasi eran, bueno, alde zaurrekin esan behar da, alaba, pirata bat izan zala, atxilotzen dut, 1787an, hor nonbaiten, atxilotzen dut ingelesek eta espetxera eraman nordez, estatu batuetara eramaten dute eta askatzen dute estatu batuetan eta estatu batuetan ba, pizkanaka, pizkanaka itzultzen da Europara eta Europa egoten da ba, armadan sartu bat ez. Geroago 1805an armadan sartuko da, Espainiako armadan, baina bitartean da jauntxo, erabako jauntxo importantenetarikoa nire dalaba eta ematen duenez ba, txaketeoa. Hasi eran Frantziako konstituzioaren alde, Baionan sinatzen du, sinatzaileen artean dago, baina ondoren ikerraren alde. Eta dirudienez gainera Wellingtonen gizona peninsulan dela ez. Lagunak, oso lagunak omen dira, eta euren artean ingelesez hitz egiten dute. Normala da, estatu batu egin egota alaba, eta, bueno, maten du, ba, aginduak, Wellingtonen aginduak alaba, betetzen ditula. Castaños eta Wellingtonen artean frantsesez hitz egiten. Sartzen dira, eta, bueno, sarraskia. Sarraskia, aprobetsatu goet, ez da etorri, beraz, tendura gehiago dagoenez, sarraskiaren biktimak ikusten dut manifestuan aipatzen dira 1600, 1600 hori buru datu zehatzak ez daude lehen Joseanek aipatu duen bezala 1979 lekuko testigantza jasoko ditu baina batek sarraskia eta gero eta testigantza horietan Castaños izena behin baino gehiago aipatzen da askotan aipatzen da aipatzen dira ere hildakoen izenak batzuk esaten dute 400 hildako, beste batek esaten du 500 hildako, baina banan bana begiratzerakoan aipatzen dira 41 izen. Izen esan nahi dut, izen eta izenak. Makumea, ez dira asko, azaltzen diren izena. Horren hori esplikatzeko, emakumei dagokien behintza da, bai horretako dagoen lotxa edo, zakit lotxa den, baina bortzaketak dira en fin mogorrak ez dira gaur egun bezala zaratzen direla eta baina gara horretan gozak ilunak itxusiak badira itxusiak dira noski baina eskutatzeko kontua orduan emakumeen izenak ez dira aipatzen ez da bat azaltzen ez dira antzetan gizonezkoak horrea bai baina gero urrengo hilabetetan malariaren malaria zabaltzeta Donostian eta bar eta Donostiako udalak otzailerako urrengo 1814 otzailerako urtearen otzailerako aipatzen ditu 1200 hilako eta urrengo urteko martxorako eta apirilarako epailearen lehenengo idatzietan ja aipatzen dira 1500 hildako bakarrik Donostian. Ondoko herrietan ere hildako gehiago. Beraz, zenbaki bat ematea oso oso zaila da. Eman zuten garaian armadaren biktimak, armadaren biktiman zenbakiak, izenak ere eman ziren, ingelesek eman zituzten sargento, kapitainak, generalen guztien izenak, hori bai, baina gainontzeko soldaduen izenak ez zituzten ematen eta bueno, 5000 inguru egon zitezken hildakoen artean, soldaduen artean. Gehienek edo gehienak erre zituzten moietan eta Inglaterrako ofizialak gaur egungo da kumbre zegoen basarrian la kumbre hori da aieteko lehenengo aldapa eta gero Josi eta Josean izan zuten tokian
zituztenean, batoki berean, ba, lurperatu zituzten Inglaterrako armadakoek lurperatu zituzten data ofiziala. Garai horretan basatia zan maiz errota. Izeneko okatzen zara go, eiozu maiz errota. Bai ez? Maiz errota izena zuen basarri horrek, eta hor lurperatu zituzten ofiziala. Soldatu gehienak, ikatu da bezala, zituzten, eta gero maria gorarekin testiguen artean oso aipatua da Kastainoz izena, lehen hasieran Uztailako 25eko ofensioan azaldu zen bezala, ba, ondoren ere azaltzen da izena. Gauza argi dago testiguen arabera, bana antolatuta egon zala, ez? Momentu batean izten dituzte ate guztiak, Donostiako ate guztiak, bueno, izugarrezko bretxa, jakina denez, egin zuten, gaur egungo Urdiamaiaren aldetikan, 50 metroko bretxa bat, baina altura izugarria zenez, bueno, beratik, kostata eta kostata gustatu zitzaien gainditzea, baina harresia zituen garai horretan 7 ate, horietako 5 beti itxita egoten ziren, baina irikitzen zituzten bata bulebarraren parean gaur egun egon zitekena eta kaiaren aldean zegoen bestea itxi egin zuten, eta momentu batean testigo asko esaten dute ba, turuta edo zarbait olako zarbait entzun zuten, eta orduan hasi zala hilaketa, hasi ziren botxaldeketekin, eta bera ezaguna den guztiak. Beraz, antolatu egin zuten zarbait. Kastainozen izena, aipatu duen bezala, toki guztietan. Urtarriak, 1814ko urtarriak, udalak manifestu bat, lehenengo manifestuak kaleratzen du, eta bertan aipatzen du Donostiako udalak. Fue de extraordinaria tristeza de todos los habitantes cuando en el asalto del 25 de julio fueron rechazados los aliados y vieron entrar prisioneros ingleses y portugueses. Este ataque fue prematuro, se dice, pero muy considerado para atribuir a los habitantes de San Sebastián de que habían tomado partido con los franceses para con este y otros pretextos que hubieron cometiesen los excesos cometidos y premeditados de muy allí, como lo aseguraban los mismos ingleses y portugueses, de que San Sebastián habría de ser arrasado y muertos todos sus habitantes, que así lo había mandado el señor Kastainoz. Bueno, se acordará, esa atención, Sarrasquia, Gartatu, también, que Iru Laudiatera. Uso bichiadas, está. Onda da hori tamarraren urte mugan liburu batzuk kaleratzen dira, pentsatzen dira datorren urtean Donostiako udala egingo duen bezala, ospatzeko baino gehiago gogoratzeko urtea eta urte muga eta liburu batzuen artean Artolak kaleratzen du liburu bat, eta Artolak esaten du, Artolak jatorrizko dokumentoetara jotzen du, eta esaten du Kastainoz izena aipatzen denean ezagututa dago, kenduta jatorrizko dokumentoetatik. Orduan, gaur egun ezagutzen ditugun dokumentuak dira garaian zabaldu zirenak, fotokopiatzeko tresnak ez zituzten, gaur egun bai, errazago izango zen, baina dokumento horietatik sortutako kopiak. Hoiek ezagutzen ditugu, eta jatorrizko dokumentoan bakarra nagoelako Kastainoz izena, Artolak izaten duen arabera, ezabatuta dago. Gero garaio horretan Juan Elizalde ere, rumor de que Kastainoz había ordenado quemar San Sebastián y matar a todos sus habitantes, eta bar. Eta gainera, Uztailak 25ean horren ondoren, ba,
eskaera bat dago dokumentu askotan ikus daitekena hain zuzen ere, ba, ateak iritzeko, mesedez, eskatzen diote, Donostiarrek garai horretan Frantziako armadaren burua danari, Manuel Rey Castaño zen agindua ezagutu eskero. Horretan, horietan, aipatzen da, eta batez, Castaño zena. Garai horretan, ulertu jakin behar dugu ere, ba, suntxiketa, erabat, bueno, espaldu egin zutela, ez? Behin usten dut, batek konparatzen zuen, edo ez dakite manifestuan konparatzen da, Gernikakoa eta Donostikoa. Bueno, ez dakit, konparatzeko, konparaketetan batzutan zaila da asmatzea, baina ikusten dut, kasu honetan, nik egindako lehenko konparaketan mola eta ala bat abar eta barra, agian ez da zuzena. Baina Gernikakoa eta Donostikoa ikusten dut zuzena izango ditzakela. Zergatik, eskutatu egin zutelako. Donostiak egon zan, urtea, Donostiako udala, eta baita, Gipuzkoako Foru Aldundiak ere, egon zala urteak eta urtea saiatzen egia zabaltzen. Eta toki guztietan ukatzen zuten. Zergatik ukatzen zuten, ba, alde batetik, horrein, irakotiko dudan bezala, ba, Espainia mailan, ba, olako joku politiko hori azpi joko politikoa egon zelako, eta beste atletikan ukazioaren nagusia edo sortzailea Wellington bera zela, eta Wellington Waterloo borrokaldiaren irabazlea ba, asko zan, ez Wellington izan ziteken galtzalia baliz Napoleon bezala, baina irabazlea izan zelako ba, izugarrizko historiarako izugarrizko personaje bezala gelditu dalako, izan dalako, ez? Galtzaile izango balitz, zidur aski, beste neurri batean, neurtuko genuke, baina irabazlea izan zalako, ba, orduan. Hortarako, ba, udalak bera, eta Wellingtonen egunkarian azaltzen dira, en fin, aipamen adieraz gartu batzuk, ez? Estoy igualmente informado de que hau da iraiak emezortzian, garen horretako telegrama batean, bueno, telegrama zakit, idatzi batean, berak idatzikakoa, edo bere idazkaita bat izenean, Donostiako suntxiketa eta gostegunetara, estoy igualmente informado de que la guarnición francesa, luego que vieron que no podían defender la brecha, pegaron fuego a la ciudad y que las resultas provinieron los excesos consiguientes y desagradables a estas circunstancias que por más que se hace, no se puede remediar. Bueno, udalak erantzuten dio, eta handikan egun batzuetara, goin donen, zanez, egizurra da, donostiari zua eman diona zure armada izan da, eta bar, eta botxakerak era, eta erantzuna, goin donen erantzuna, garaio que caso honetan ez ezakatik, baizik eta beratik. Me es muy sensible no ser de utilidad alguna a la ciudad de San Sebastián. El curso de las operaciones de guerra hizo necesaria el que la expresada plaza fuese atacada para echar al enemigo del territorio español y fue para mí un asunto del mayor sentimiento ver que el enemigo lo destruyó para su antojo. Deseo vivamente que no me hagan nuevas representaciones acerca de ella ni tener motivos para escribir de este asunto. Verás, gaur egun esango genuke izatea nola esango genuke izatea daños kolaterales nolako zerbait, beraz lortu dugu, bere ganatu dugu Donostia, ba, besteak dira bigarren mailako kontuan. Hirugarren idatzi bat Polindonek idazten du, eta bere idazten dira. He visto con dolor la quema y ruina de San Sebastián, cuyas desgracias deben atribuirse a la causa que han producido a España tantos y tan repetidos males. El bien general exigía que la plaza fuera atacada. Más son las alegrías que los males. Eta, como ven, Donostiako udalak berriz,
aipatu behar dut, Maraino hortako Donostiako alkateak dira Manuel Mogorza eta Jose Maria Bengoetxea. Donostia zuntzitu baino lehenagokoan, eta ondorengoan San Vicenten mendikan gertu zuntziketa eta handikan astebete batera babesa emango diote Donostiako jauntxoek eta baita alkate emango diote babesa Kadizeko konstituzioari behartuta erabat dokumento batzuetan azaltzen danaren arabera. Eta bitxia da, eta egun berean hori abatzen bezala aprobetsatzen dute jauntxoek eta bueno, bizirik daudenek aukeratzeko alkate bat dira, eta aukeratzen dute hain zuzen ere lehen aipatutako Vicente Michelena eta 1795an Donostiako biltzak Montzuei generalari ematen diona. Vicente Michelena epaituta dago, hasiera batetan Napoleon iritsi baino lehenago, hasiera batetan gainera pentsatzen dute heriotz zigorrera kondenatuko dutela eta horretara, baina azkenean egiten dutena, epaile batek egiten duena da, bizi osorako kanporatzen du, bizi ditu duda elkargoak izan, eta zinagotzia izan ere, eta bar eta bat, beraz, bueno, gaur egun egin dituzten bezala, hainbat kasuetan, gara jaurrukan egiten dute Vicente Michelenarekin, baina itxia da, Donostiako jauntxoek aukeratzen dutelako Vicente Michelena alkate. Eta hiru laugarren bat dago oraindik hiru eskatzen dutenean Wellingtonen erantzuna.